Zebilen mandako bat mendipeko ibar batean belarra jaten, etorri zitzaion azeria, eta galdetu zion honek. Nor zera? Erantzun zion mandakoak. Zaldi garaino galant bat zen nire aita. Ez dizut hori galdetzen, diotxa azeriak. Eta bai, nor zaren? Ni naiz lau oinekoa, erantzun zion mandakoak. Gogaikarria zara, esaten dio azeriak, esazu bada zein den zure izena. Berriz mandakoak, ez dakit nik hori, hil zitzaidan aita gaztetxoa nintzela eta nire izena. Ahaztu ez zedin, itxatzi zidan nire ezkerreko eta atzeko oinpean. Ezin inoiz irakurri izan dut. Zuzera irakurlaria, jasoko dizut oina eta ikusiko duzu zer dioen eta esango diazu. Azeriak, asko jakina izanik, igarri zion zer asmoz erabilen mandakoak. Alde egin zuen isilik, eta dio, era ederra otxo, nire etxaiton totzarra galdetzeko. Bilatu zuen bada otxoa zetzala gerizpe batean, eta pozez bezala diotxa. Oh, erozentxu gutxikoa, zer egiten duzu hemen? Jaiki zaitez berehala, atoz nirekin, eta erakutsiko dizut non dagoen mandako gazte gizen haragi xamurrekoa. Ez dut nik indarrik itotzeko, zuk bai, zuk hilko duzu, eta biok sartuko gera partilan.